Bueno, algún gusto hoy. Eta lehenik eta behin eskerrik asko, gaurko ekitaldira etorri zaretelako. Eskerrak ematerenekin batera, barkamena eskatzeko zanbaitaren esarrera hau, ze ekitaldi badaukagu Elgoibarren eta ziztu bizian esten barra gaukat, barkatuko diazue, ez da oso txukuna, anfitrioa lan hain eta segituan aldeitea, baina ala tokatu da gaur, barkatu beraz. Bueno, nik sarrera hontan bereziki nahi dizkete eman eskerrak bai Susan Moli eta bai Nekane Baiorkari gaurkoan hitzaldia emango digutelako elkarrekin. Eta ez da hitzaldia bakarrik. Azkenean da, ba, bueno, esango dugun duke hitzaldi partekatu bat, ez? Maienguru antzeko bat edo ba pixka bat zue guztion parte hartze ere bilatzen duena. Beraz gaurko topaketa honek helburu nagusia dauka bueno, azkenean guztiok parte hartzea prozesu honetan eta ekitaldi honetan. Nik uste dut gainera gaurko ekitaldi honek bereziki garrantzia daukala, garrantzia handia daukala gure gizarte honetan. Beharra handia daukagulako, ba kontziliazio eta berdintasun politiketan aurre egitea gure gizartean da gure helburu nagusia hori da gaurko ekitaldiarekin. Nik nire hitzaldi honetan nahi nuke sarreratxo honetan aipatu zein den kontekstua. Zergatik antolatu dugu gaurko ekitaldi hau? Eta zein dan, etorkizuna eraiki zozelako, tresna batek daukan helburu nagusia. Gaurkoan, gobiatu zaituztegu, eta ekitaldi hau antolatzen dugu, etorkizuna eraiki zizeneko tresna batean. Tresna horrek, ba, azkenean, suporatzen du, eta dauka gure erakundearentzako, foruduentzako misio oso oinarrizko bat, da gobernantza tresna nagusia izatea. Gizartearekin izan beharreko harreman nagusia izatea. Harreman hori importantea da, eta importantea da gizartearentzako baita ere etorkizuna afrontatzea. Jendeak kezka handia daukalako etorkizunarekin. Eta gaur egun bizi dugun testu inguruan, nazioarte mailan, gure inguruan, ba oraindik ere areagotu egin du jendea daukan kezka etorkizunaren inguruan. Orduan etorkizunarekiz jarri dugu martxan galdera bati erantzuteko. Eta da, urrengo 10 urtetan Gipuzkoan ze pauso eman behar ditugu. Zeintzu dira erronka estrategiko nagusiak urrengo 10 urtetan. Etorkizun eraikiz jartzen dugu martxan, hausnarketa prozesu batekin, talde batzuk jarriko dira eta ari dira ja hausnarketa egiten, eta danak edukiko dute bere ikuspegia, orientazioa, praktikara, esperientzi pilotoak martxan jartzera. Beraz, hori izango da gure legealdi honetan, segurunez berrikuntza importanteena, ez? Prospekzioa importantea da, urrengo urteetan zer egin behar dugun importantea da, baina gure ikuspegia praktikoa da. Jarri nahi ditugu esperientzi pilotoak. Batipak guk herri bezala ditugun erronka nagusiei behar dan bezala erantzuteko. Beraz, hausnarketa ikuspegi praktiko batekin esperientzi pilotoa martxan jartzeko, hori da lehenengo zutabea, eta bigarrengoa izango da Gipuzkoa Lab izeneko tresna bat, eta Gipuzkoa Labek egingo ditu esperientzi pilotu horiek berak kudeatuta martxan jarri. Hori izango litzateke, eskema oso simplea da, baina horrekin batera, dauzkagu hiru zehar lerro, ba, guretzako etorkizuna ere ikizenen ezinbestekoa direnak. Lehenengoa da, unibertsitatea, unibertsitateak parte hartuko du prozesuan, gaur Nekane errektorea hemen egoteak ere zentzu hori dauka, ez ikusten dugulako ezagutza sartzea eta injektatzea prozesuan ezinbestekoa dela, eta hortan unibertsitatea dauka protagonismo nagusia. Bigarrena da, gizarteratzea, nahi dugu, hemen egiten ari geran osarketa guzti hori jendeak ezagutzea eta barneratzea, eta hirugarrengoa izango litzateke nazioarteratze prozesua, ez. Eta hori izango litzateke pixka bat guretzako gaurko ekitaldiaren helburu nagusia. Nazioarteratze sarea izango litzateke etorkizunarik izan txapel barruan, ba munduan esperientzi aurreratuenak ezagutzeko eta ona ekartzeko tresna nagusia. Beraz, guk dauzkagun, herri bezala dauzkagun, herri erronka nagusietan, mundu mailatik aurreratuak dauden esperientzietan, horiek ezagutu eta ekartzeko. Eta gaurko ekitaldiak beraz, helburu hori dauka. Lehenago aipatu dut, esperientzi pilotoak dauzkagula martxan, eta oraindik ere gehiago edukiko ditugula. Lau aipatzearen oso labur, lehenengoak dauka zerikusia langileen parte hartzearekin enpresan, bigarrena dauka zerikusia gure gizarteak daukan zahartze prozesuarekin, el proceso de envejecimiento de la población lo tenemos que afrontar también con una visión práctica. Nosotros vamos a poner en marcha en Pasaia una experiencia piloto con forma de residencia avanzada, residencia para personas mayores, que tendrá un componente tecnológico y también de puesta en marcha de proyectos, de empresas, todo lo que tenga que ver con la economía ligada a la salud y al envejecimiento. Pensamos que la perspectiva
de cierto agobio que tenemos en el proceso de envejecimiento, lo tenemos que positivizar y tenemos que dar respuesta a la situación generando nueva economía. Y esa es la perspectiva de la residencia que se pondrá en marcha en Pasaia. Un tercer ámbito que para nosotros es fundamental desde la perspectiva de la recuperación de nuestra lengua, de la normalización del euskera, y es la creación de contenidos audiovisuales en euskera que pensamos poner en marcha en Tabakalera. Y un cuarto proyecto, que para nosotros es muy importante también, que es el de fomentar los procesos de conciliación y de corresponsabilidad en las empresas en el territorio de Gipuzkoa, por lo tanto, incidiendo en el tema que nos reúne hoy, que es la conciliación, la corresponsabilidad, la igualdad entre hombres y mujeres en el seno de la empresa en Gipuzkoa. Pensamos que este es seguramente el punto flaco que tenemos dentro del territorio histórico y del conjunto del país. En este momento es cierto que compartimos una serie de valores generales que fomentan la igualdad entre hombres y mujeres, pero desde la perspectiva práctica de la economía, de la evolución que tiene, por ejemplo, el dato de género de los responsables máximos de las empresas, por ejemplo, no es que vayamos hacia adelante, sino que las estadísticas dicen que en este aspecto vamos hacia atrás. Y evidentemente son cosas que tenemos que abordar de un modo muy directo, porque evidentemente esa evolución negativa incide directamente en general en esa cuestión en las empresas y en el conjunto de la sociedad. Nik esango nuke bakarrik bukatzeko, berdintasunaren inguruan guk jadagoeneko bauzkagula ekimena martxan, hau da bat, egia da, osarketa importantea da, baina ikuspegi praktikotik emakumeen kontrako biolentziaren inguruan foru plan bat martxan jarrita daukagu horri aurre egiteko, egoera horri aurre egiteko, eta gero baita ere, kontziliazio arduratxu bat bultzatzeko foru plan bat ere momentu enten egiten ari gara. Lehenengoa ja eginda, aurkeztu bat amartxan, eta bigarrengoa oraintxe daik gara preparatzen. Beraz, gure partetik bintzet, nik esan nuena da, nahi genukela etxe osoa implikatu arlo horretan, uste dugulako ez dala bakarri zuzendaritzaren miren elgarreztaren zuzendaritzaren kontua, baizik dala etxe osoaren parte hartzea behar duena. Beraz, sarreratxo hau eginda, hemendik aurrera, esaten dizuen bezala, debaterako, ideiak trukatzeko, eta parte hartzeko momentua da. Berriro ere eskarrik asko etorri zaretelako, eta sentitzu, baina aldein beharra bukat. Mila esker.